Kaixo, egunon, hemen gea berrize gure lidergo eta ekipoen garapenerako solasaldietan. Gaur hemen dugu Pablo Mongelos. Pablo Mongelos da gaur egun Lagunereko zuzendari nagusia. Egunon, Pablo. Egunon. Eskerrik asko. Zuri, bitatzea gati. Bueno, berriz bueltatu zea zure DBCA garaibateko hemengo ikaslea izanik este ezagutu zendun. Bai. Gaur egun ja egitura aldetik gane. Bueno, hango garaia zan la este. Bai, horretxako da la este. La este, bai da. Bueno, azteko behar bada, eskatuko nizuke azaltzea Lagunarok dituen gaur egungo erronkak edo lehentasunak. Bueno, gure erronkak, bueno, lehenengo eskarrik asko, inbitatzea. Zuri. Bueno, gure erronkak, principalak, bueno, nik azpimarratuko nun hiru. Bueno, lehenengo eta hori ulertzeko, orain dela bi urte eta erdi, hasi ginen estrategia berrikin, Lagunaro, Seguros Lagunaro eta Laboralen kutxa integratu egin genuela, eta daukegu estrategia, asegurun inguruan daukegu estrategia bat eta bakarra. Eta hortik hasi zen, pues, mundu berri bat guretzako eta asegurentzako gure taldean. Bueno, hortik aurrera, pues, gure erronka printzipala di, hiru, bat lidergoa eduki, lidergo merkatuan, eta hori esan nahi du principalmente Euskal Herrin mailan, Nafarroan eta Euskadin, eta bi kanaletan, kanal banka seguros eta mediadorekin. Bigarren ardatza, pues, guretzako izango da, bueno, jendekin egin behar dugu hori, konpromisokin, implikazioekin, eta hor landu egiten dugu asko lidergo, baino barruko lidergoa, eta hirugarrena da efizientziakin, bai saldu egin behar da, bai erabazi behar da, baina efiziente izan behar dela, oso importantea da. Efizientzia, lidergoa, ze papera edo nola kudeatu berdia edo nolakoa da hor pertsonen kudeaketaren eragina? Bueno, ba, guretzako ba, oso importantea da bueno, landu egin behar dugu nola jendea sentitzen da proiektu parte hartzen da edo barnen. Bueno, landu egiten dugu partizipazio. Guretzako partizipazio importantea da, sentitzeko proiektun parte eta partizipazio guretzako da, ez bakarrik bueno, partizipatzeko bai emaitzetan, baita ere kapitaletan, baita ere proiektuetan, eta guretzako importanteena proiektuetan. Datu bat emateko, joan zen urtean, pues, gutxi gora bera guk egiten dugun proiektu asko eta hamalau proiektu hartu genuen proiektu estrategiko bezala, eta hamalau proiektu hori jarraitzen dugu Consejo de Dirección barrun. Eta lortu genuen, eta da objetibo daukegula barrun, zenba jende hartzen du parte horko proiektuetan. Euneko geita mabos pertsonatik hartzen dute parte, osea, guretzako sentitzeko parte proiektuetan importantea da, pues, sentitzeko proiektu bat, eukitzeko jendean partizipatzen, eta baita ere, importantegoa baita ere da aterkia, ze aterki daukegu eta guretzako da plan estrategikoa. Oso ondo. Hor, lidergoa aipatu duzu, baina Mondragoi Kooperatiba taldean barne egotea diferentzi bat markatuko du, zein dira diferentzi horiek? Noretzako importantea da, ez dakit Mondragon talde egoteko edo kooperatiba talde baten egoteko edo nahi pentsatzen dut kooperatiban munduan kooperatiba asko dare, no? Eta kooperatiba mugimendu bat bezala da. Eta ni, bueno, harreman batzu dauzket hemen, obviamente Euskal Herriko mugimendukin, Mondragoko taldeekin, baina baita ere kanpon. Eta niretzako importantena da, ze balorek dauzka kooperatibaren mugimendua. Eta, bueno, hemen Euskal Herrin edo Suizan edo Suezian, ni pensatzen dut, izan lehike berdina, no? Eta niretzako importanten gauz, balore bat da, solidaritatea
barrun, ezta? Eta jendekin eta ingurukin, no? Eta bueno, niretzako oso oso importantea da ta pizkat desberdine, baita ere pentsatzen dut beste enpresatan baita ere dare beste balorek importante diela eta bueno, garaitzen ari diela baita. Aipatu zu solidaritatea, aipatu zu bueno, Mondragon taldean zuk hitz egiten duzu askotan soldata emozionalari buruz. Azaldu ezazu. Bueno, netzako soldata emozionala da, bueno, lehenengo, obviamente, soldata fijo eduki beharra degula, soldata fizikoa, no? Osea, bueno, bizi barra gehala. Baina nik ez da hori ez da lanaikoa. Proiektu baten egoteko, ba, zeo zer gehiago behar desu, nik behar desu. Ba, nik bizitzeko egunero, 10 ordu proiektu baten, edo daukizu zeo zer gehiago, edo, bueno, pasatzen desu hortikan eta muituko zean, no? Orduan, parte hartzeko proiektu baten zeo zer gehiago, nik euki beharra dela, eta hori zeo zer ingurun dauko, pues, ez dakit, kompromesua, balore horiek, parte sentitzeko, no? Parte hartzeko eta sentitzeko zaudela norbarun. Ni beti esaten dut, ni Bilbon egiten den lana, bizi ordizin, juten naiz egunero ordu bat eta lar den. Eta zehati juten zean beti eskaldetzen dut, eta nik esaten dut, zehati proiektu merezi du, no? Pertsonak, harremanak, proiektua nola dago, plan estrategikoa baita ere. Eta netzako hori dako, hori da, emozionala da hor, no? Zeo zer gehiago dauko lan bat, basu hor gelditzeko eta hor, no sé, kompromiso hartzeko, no? Hildo horretik, diferentzi horretik, abiatuz, zuek lidergoaren eredu propio bat eraiki dezue. Bai. Bueno, guretzako, bueno, lidergo eredua gurea, pues, ez dakitea da ona edo ez da gurea, no? Lagunerokoa. Eta ba, niretzako importantena izan zen, ba, nola jaio zen, jaio zen barrutik. Ez da, enpresa bat etortzen da, zuri laguntzea, zeo zer garatzea. Ez, gu eginen, bueno, pentsatzen zelan eta nola egin behar degula, eta nola izan behar da gure lidergoa. Obviamente, hartzen dugu iturri batzuk, pentsatzeko nola egiten dugu. Eta hasi ginen lantzen horrekin, eta bueno, bai, egin genuen proiektu bat lidergon arloan, eta bueno, guretzako, niretzako importantena, bueno, dauko hiru kolumnak bezala, hiru gauzak importante. Bueno, lehenengo, bueno, ze kapazitateak eduki behar, lehenengo barkatu, lehenengo definitu zein da liderra, hori importantea da, zein da liderra, eta gero, ze kapazitateak behar do, izateko, nola aktua egin behar dela, zer ekintzak egin behar do, zer eta noiz eta zeinekin, oso importantea da, zehati ba, askotan gelditzen geha filosofikan, eta ez dugu aterrizatzen edo lantzen. Eta, bueno, lan, eta horre, ze gauzak egin behar ditu, noiz egin behar ditu, ba, ez dakit, nola jartzeko helburuak, nola aztertu, noiz egin behar da, ze bilera motak egin behar dago kolaboradekin, eta gauzak fijok eta konkretu. Eta beste aldetik erramientak ditu hori lortzeko. Eta horrekin, bueno, landu ingenun gure proiektu, lidergo proiektua. Ona da, ez da ona, da gurea. Eta ni arro nago horrekin. Arro sentitzen zen. Bai, oso arro, bai. Eta, bueno, nahiko doala. Garapen horretan, lidergoan nola ebaluatzen dezue? Bueno, guk egiten dugu, bueno, inbendauta gau, hori aztertu egiten dugu, irurogei gradu, hola esaten den, azte feedback egin, ez da? Ez da erresa. Ez da erresa, zeatik aztertzeko hori, bueno, aztertu barra diez, zure jefea, zure pareak eta zure ekipo. Eta, bueno, egiten dugu hori urtean, bi urtean behin, eta, bueno, gauza bat da, bueno, nola egiten dugu, nori egiten da, bueno, daukegu esto enkesta bat, egiten da, importantena da baita ere, kontura ingenula, hemen asko egiten dugun lana, ze gauzak gaizki egiten dugunekin. Bueno, baina guretzako importantean da hori baita ere, ze indartzuk, zuk errekonezatzen duzu, besten,
ze gauzak egiten da ondo. Hori positiboa da eta positiboa landu behar dugu baita. Bueno, baina baita ere, bueno, aztertu egiten dugun hori, eta gero bueno, ikusten dugu ze diferentzia dauko, bueno, gun nola pentsatzen dugu lidergo izan behar da, eta nola zaudezu. Eta horrekin, pues, landu egiten dugu, gap hori edo landu behar dugu. Nola landatzen dugu hori? Pues, ba, daukegu ematen formazioekin, coach batekin jarraitzeko, ba, bueno, zati dare gauzak aldatu inbarra dezu pertsona bezala, bestek ikusteko, baita ere, zuri lider bezala, edo inkluso, ba, aldi baten edo bi, eduki genuen psikologo batekin baita. Bueno, Google saietzen gea lantzen horri, hori, bueno, laguntzeko, lider gori, liderrak izateko. Eta beti egiten didate azken galdera da, eta urrengo ebaluaketa izatema da negatiboa, ze gertatzen da? Bueno, bigarrena, pues, aldatzen dugu lekutik. Egiten dugu bi urtean behin, pues, lau urtean pasa ondoren, ez bada hobetzen eta, bueno, pues, saiatzen gehan jartzen beste responsabilitatekin. Baina prozedura hori ja barneratuta daukazue. Bai. Gaur egun asko eta guk jorratzen den gai bada lidergoa eta badirudi orokorrean, gizartean, enpresetan askotan lidergo kaskarrak diagnostikatzen direla, ezta? Ez dakit, tentazioa dakat lidergoari pixkat enpresatik erten da edo gizartean edo pixkat zerbait azaldu nahi dezun. Unia asko ez nahi zauzartzen esatea zeintzu die lider eta zeinek ez, no? Zeratik, bueno, nik ez dakitea ni nahi zela edo ez, no? Osa, hori da, gainera lidergoa, bueno, errekonezitu egiten da, no? Jendea esaten, no? Hori da lider edo da, eta hori da. Ba, niretzako, bueno, nik azten badegu munduan edo politikan arlotan, nik dauket nire duda hundik, ez da? Ez dut asko ikusten, no? Ez dut asko ikusten. Baina igual da, zatik nago, ez nago oso gertu. Baina baita ere pensatzen dut, ba, dare lider asko, soziedaden, enpresetan, dare enpresa txikik, enpresa hondik, enpresa pekeina eta mediana enpresa, hemen Euskal Herrin, edo Gipuzkoan daukeguna, kriston lidera hondik, eta, bueno, nik hori positiboa nahi zela horko arlotan. Ez, ados, interesgarria iruditzen zait, alako panoraman, ezatea, bueno, liderrak errealitatera txertatuta daude, ez da? Eta eguneratu zenen ikusten ditugu hor hainbat erronka eta liderrak. Piskat beste gaia aldatuz, azkenen bai lagunaron, bai zure ibilbide profesionalen, zuk aldaketak behar bada lideratu, nik ustez lideratu, gutxienez kudeatu, ikusi, tira, aldaketak kudeatu dituzu. Hitz pare bat aldaketaren kudeaketan gakoak, erronkak, nun dauden? Bueno, aldaketa buruz, jo, nik beti oket gauza berdien, no? Galdetzen degunean, jo, nola zea aldatzeko eta gutenok esan den, jo, nik presnago eta beti esaten dugu hori, operatiko, geha, bai, ez da. Eta ni pensatzen dugu, jo, kostatzen zaigu kristona, asko kostatzen zaigu mugitzea. Eta jo, ez geha konturatzen, gure bizitza, ez bat geha mugitzen, gugu aldatzen nahi geha egunero. Nik ikusten den ere seme alabak aldatzen dira egunero. Eta aldaketa hemen dago eta gelditzeko etorri da. Eta hemen dago aldaketak euki barra ditugu. Euki dugu krisis handi bat, ez dugu bukau, ez den pentsatzen bukau dela. Politiko bezaten dute baiet, beste leku gelditu geha eta ber nora jongo gehala. Baina, bueno, nire pentsatzen da gauza politena, lidergon arloan. Beti, zu pentsatzen behar dezu, nora jun beharra gehala, eta nora jun beharra gehala da aldaketa bat. Eta beti da aldaketa bat. Kostatzen zaigun, baina beharrezkoa da. Bait definituta dago, aldaketa beti lotzen dugu aldaketaren erresistentziarekin. Baina, ez da, kristo horreatik. Baina, bueno,
gu komodo nahi dugu bizi, nahi dugu, pesatzen dugu, daukegunekin ja nahikoa daukegu, edo ez, baino ez baldin ma daukegu nahikoa, ba, zeo zer aldatzen barra dugu, eta ni pensatzen dugu, bueno, berdin zaitela, unibertsitatean, familian, herrian, edo enpresatan, beti, pues, aurrega inberra dugu eta aldago inberra dugula. Oso ondo, dana, hau dana labur bilduz, aipatu dugu zure enpresaren erronka, aldaketa, lidergoa eta hemen guk ikasleak ditugu, ikasleek beti aholkuz ito egiten ditugu, batzutan aholkuak oso luzaroko dira, beste batzutan nosko oso teorikoak. Zein izango litzake zure aholkua gaur egun, hemengo egoeran, DBS-eko gure ikasleentzat? Ni esango nuke gauzak esateko erresak diela, egiteko beste gauza. Lehenengo nik pentsatzeko ea zer nahi dezun izan edo egin zure bizitzakin. Ez dakit. Igual ministro nahi dezu izan, edo ez dakit, edo landu ONG batekin, edo jun Afrikara, edo Alkadoz, edo berdin zaitela. Eta gero, eukitzen badezu zure bidea gutxi gora bera argi egin. Ikusi eta egin. Hori izango litzake laburu hilduz. Argi euki, ikusi eta aurrera. Martxa jun. Ba, mila esker, Pablo, zure argitasun eta laburpena eta zure ekarpenak gurekin plazaratzeagatik, mila esker. Eskerrik asko zuri.